Argiarekin, arnasa bueltatu zitzaidan. Ez da barrenetik ustutako mendi bat, pentsatu nuen, lasaiago, baizik eta teatro bat. Aitak ezagututako teatro haietako bat bezalakoa da Eliza. Erbesteratua sentitzen zenez, aitak sarritan hitz egiten zidan bere sorterriaz, eta oroitzapen guztien artean teatroaren ingurukoak zitzaizkion maiteenak. Buruz nekizkien beraz Sauspelhausen edo Bustrasko operan ikusitako obren argudio eta koreografiak, eta baita garaiko aktore eta aktorezen hainbat pasadizo ere. Eta alatan, ezinbestekoa egin zitzaidan konparazioa. Bai, Eliza teatro bat bezalakoa zen. Zer egiten zuten bestela murruetako zuloetan eskutatzen ziren imaginak? Eta zertarako aulki haiek guztiak? Zertarako eskilara bihurri baten buruan zegoen estratua? Eta gainera, nona izeuden urrestadurak hango guztian asmatutako arkitektoak kontrapunto bat, obabakolokatz eta etxe zarpailena, bilatu nahi balu bezala. Erreflexio horrekin nengoela, organoa entzun nuen nire atxean, eskala bat eta burua giratu nuen korurantz. 21 emakume ikusi nituen orduan, sumitzezko aulkietan eserita. Guztiek niregana zeuzkaten begiak. Ustekabe hark eraginda, eskubitara neukan ate arrunt baterantz egin nuen korri, eta korura igo nintzen pauso bakoitzeko eskilararen bimaila irabaziz. Nekatuta, Esteban Guerfelek luma urrutiratu zuen beragandik eta lehiora altza zituen begiak, ezer zehatzik ikusi gabe, oarteke zizne puntuan zerabiltzen zalapartaz. Arduratuta bapatean, 12. kaiera haren zentsuaz, ordu batzuk lehenago, idazten asterakoan alegrantzia mota batek laguntzen ziola iruditu izan zitzaion.